Bideo honetan ikusiko dugu zelan deribatzen direzen berreketa funtzioak. Kontuz, ezberdindu behar ditugu berreketa funtzioak eta funtzio esponentzialak. Berreketa funtzioetan gertatzen dena da berretzailea dela parametro bat eta berrekizuna dela x. X dago hemen behan, berrekizunean. Bai? Funtzio esponentzialetan hemen azpian. Idatziko dut funtzio esponentzial baten adibidea. Hemen, hau da funtzio esponentziala. Eta funtzio esponentzialan ikusten duzuen bezala, x berretzailea da, ez berrekizuna. Bai? Gure berreketa funtzioetan x dago hemen behan, berrekizunean. Orduan kontuz ezberdin du ondo. Gu orain berreketa funtzioi buruz hitz egiterakoaz, deribatzeragoaz berreketa funtzioak, beraz esponentzial alde batera utziko dugu. Orduan, zelan deribatzen dira berreketa funtzioak? Lehenengo eta behin egin behar duguna da, berretzailea pasatu behar dugu aurrera biderkatzen. Eta ondoren, kopiatu beharko dugu. Berretzailea bider, x ber, bi ken bat. Begira. Izango litzateke. I prima, hau da, iren deribatua, berdin. Berretzailea aurrera. Bi. Bider, x, berbi izan beharrean jarriko dugu bi ken bat. Aurretik genuen berretzaileari kenduko diogu bat. Eta orduan geratuko litzaiguke, bi bider, x ber bat edo x. Bagoaz beste bat egitera. I berdin, x ber lau. Zer da egin behar duguna? I deribatzeko. Lehenengo eta behin berretzailea pasatuko dugu ona aurrera biderkatzen. Beraz, I prima berdin, lau bider, eta ondoren kopiatu behar dugu x ber lau, baina lauri kendu behar diogu bat. Aurretik egin dugun bezala, hemen ere biri kendu diogu bat, orain lauri kenduko diogu bat. Eta horrela geratuko litzaiguke. Lau bider, x ber, iru. Lauken bat, iru. Hurrengo egiteragoaz. Kasu honetan hemen daukaguna da erro bat. Orduan, erro hau berreketa funtzio bat bezala deribatzeko lehenengo eta behin egin behar dudana da erroa berreketa forman jarri. Orduan, jarriko dut. X ber, iru, zati lau, ezta? Erro bat daukagunean errotzailea pasatzen da berretzailera zatitzen. Orduan, orain bai, hau deribatu daikegu berreketa funtzioa izango balitz bezala. Berretzailea pasatuko dugu aurrera biderkatzen eta ondoren berretzaileari kendu beharko diogu bat. Hemen eta hemen egin dugun bezala. Orduan, funtzio honen deribatua izango litzateke. Iru zati lau, bider, x ber, iru zati lau ken bat. Orduan, hau izango litzateke iru zati lau, bider, x ber, minus bat zati lau. Hau izango litzateke deribatuaren emaitza. Hau matematikoki txukunduko dugu. Begira, saiatu behar gara beti berretzaileak positiboan uzten. Eta honelako berretzaileak ikusten ditugunean, hau erro forman jarri behar dugu. Orduan, hau ondo jarrita izango litzateke iru zati lau bider, lau erro x. Eta bagoaz azkena egitera. Begira, honelako egoera batean, deribatzen hasi baino lehenago hau egin behar duguna da, izendatzailea zenbakitzailera pasatu. Berreketa funtzioa bezala deribatu ahal izateko. Nik izendatzailean x ber lau baldin badaukat zelan pasatuko do zenbakitzailera, berretzaileari zeinua aldatuz. Orduan, bat zati x ber lau baldin badut, nik jarri daiket x ber minus lau. Eta orain bai, orain deribatu daiket hau berreketa funtzioa izango balitz bezala. Zer da egingo dodana? Berretzailea pasatuko dut ona aurrera biderkatzen eta ondoren berretzaileari bat kenduko diot. Beraz, I prima berdin, minus lau bider x ber, minus lauken bat, beraz, minus lau bider x ber, minus bost. Kontuz, minus bost, ze asko hemen egiten doztiena da minus iru. Minus lauken bat, minus iru. Ez, minus lauken bat, minus bost. Eta, hau, txukundu egiten badugu, geratuko litzaiguke, minus lau zati, x ber bost. Eta horrela, bukatu ditugu ariketa guztiak.